Kaixo danoi, egunon, ongi etorri, eta eskerrik asko hemen egoteagatik. Orduan, hasiko gara, ez dakit ja mikroak martxan da zelako, bai? Unai etxeratzeko bidean kontestuan egiten dugu, gaurko solasaldi hau. Solasaldi intimo bat da, emozionala, eta berezia, akaso? Eta hortarako ditugu bi gonbidatu, luxuzko, bi gonbidatu. Oiana Parot. Bai. Ongi etorri, Egunon. Oiana. Unai Paroten alaba. Bai, alaba bat. Alaba bat. 32 urte dituzu, Azparnen bizi zara, zure alabarekin. Bai, hori da. Eta, zure presentzia eskertzen dugu, bihotzez. Mila esker zuei. Bai. Xotil, Karasatorre. 27 urte dituzu, El Salvadorren jaioa zara eta 7 urtekin etorri zinen, aita atxilotu zutenean, aita bisitatzeko. Eta, etxerateko kidea zara ere bai, ongi etorri eta eskerrik asko. Hogeita hamaika urte pasadie, aita atxilotu zutenetik, eta 31 urte horreik zenbatu izan ditugu askotan, kilometrotan, zenbatu izan ditugu borrokatan, ezagututako espetxetan, istripuetan, gozegrebatan, epaiketetan, ezta? Eta, zenbaki horrein atzian, badau karga emozional itzela, bizipen asko, baldintzatutako bizitza asko eta sentimendu asko. Eta gaur nahi duguna da pizkat emozio eta sentimendu horreik izan daitezen gaurko solasaldi honen bide horri ero ezurdura nagusia, ezta? Askotan hitz egin ditugun emozioetaz, baina izkutatu ditugun horreitaz bai, gustatuko jakun gaur hitz egitea. Eta, kokatzen hasiko gara pizkatxo bat, ezta? Oiana, urte eta erdi zenituen aita atxilotu zutenean. Kristalaren atzetik egin behar izan zenun zure lehengoko bizita, eta okerrez banabil, 7 urte pasa zenituen bezarkatu gabe, 7 urte zigortu zutelako aita, eta zuek aurrez aurreko bizita gabe, ezta? Nola eragin zizun bizita horrek, edo nola duzu eraikia bizita horren errelatua? Ni ez nahi zoroitzen, bizikiongi, lehen bisitataz, baina aita bai. Aita bizikiongi horreitzen da, eta askotan kondatu dit. Biziki aita urbila zen gurekin, asko arduratzen zen gutaz. Eta lehen bisitan iduriz nik nahi nuen besoetan hartzea. Eta ekarri nizkion besoak, eta berinaren gaitik ezin zuenez, itzuli nion bizkarra bisita gutzian. Eta beretzat izan zen biziki gogorra. Ni ez nahi zoroitzen, Beretzat bai biziki gogorra lehen bisita hori, eta hainbeste urte justuki mugaturik kristalarekin. Xotil, zu El Salvadorren jaio zinen, aita atxilotu zutenean 7 urte zenituen, eta, ona etorri eta lehengo bizita. Kontatuko iguzu nolakoa izan zen? Bai, entzuten da, bai. Nire egoera pixka bat berezia da, aita eta ama El Salvadorren ezagutu ziren, ni jaio nintzen, eta 6 hilabete nituenean aita itzuli zen Euskal Herrira. 7 urte nituenean atxilotu zuten, orduan amak erabaki zuen etxarreran atzera etortzera bizitzera, aitarekin harremana, nik aitarekin harremana izateko, ez nuelako ezagutzen, deien bitartez oso gutxitan bai eta eskutitza bai, baina aurrez nuen ezagutzen, 6 hilabete arte, baina ez nahi zoroitzen, ni ez dara. Eta lehenengo bisita Parisen izan zen, nik 7 urte nituen, nire familian kontatzen zidaten gizon gaiztoek zutela nire aita, eta 7 urterekin lehenengo bisitartan topatu nintzen gizon gaizto horiekin, ez? Eta, lehenengo bisita egin nuen nire aitaren gurasoekin, aiton amonekin, nire ama eta Laurok egin genuen lehenengo bisita,
Baina bigarrena, bazegoen aukera ni bakarrik sartzeko laba nintzelako. Eta nire aitak izugarrizko gogoak zituen nirekin egoteko, baina zen konturatu niretzat pixka bortitza izango zela, ze espetxe kanpotik gizarte langile batek hartu ninduen, bere iztu ninduen nire ama eta nire aitona monengandik, gainera nik ez nion ulertzen gizarte langile horri frantsesez hitz egiten zuelako, eta eraman ninduen espetxe barrura, espetxe bat aurrentzat oso hotza eta oso iluna den toki batera eraman ninduen, nire aitarekin egoteko, ni banekien hor zen nire aita, baina ez nuen ezagutzen, aurrez aurrez nintzen inoiz egon hainbeste denbora, Orduan ez dut oso ondo gogoratzenik ez dara, baina esaten zidan, hori egon ginen 2 ordu, bazeuden jostailu batzuk eta, baina ni egon nintzen 2 ordu eserita, 7 urterekin ez dela oso normala, eta gero atera nintzenean esan nion nire amari ez nuela itzuli nahi. Eta nire amak eta nire aitak errespetatu zuten nire iritzia, nire erabakia, eta egon nintzen 6 hilabete aita ikusi gabe, eta gero ja itzuli nahi nuen, baina jarri nuen baldintza zen nire lehengusuekin itzultzea. Eta gutxinaka hasi nintzen berriro bisitak egiten, baina hori lehenengo bisita hori nik ez dut oroitzen traumatikoa bezala edo, baina kontatuta ze gertatu zen, bai, izan zen pixka bat, arraroa edo... Bai. Motxila umeak izan zarete, eta bizi osoa dara mazue, errepidean. Motxila umeak izatetik motxila emakume zarete orain, baina ez dozue motxila umearen tituloa euki edo izena. Horre jauzi bat egonda, motxila umeak azalaratzearen jauzi hori. Nola ikusten duzue, zergatik uste duzue, egondala aldaketa hori, nola baloratzen duzue? Nik ongi ikusten dut, biziki, pentsatzen dut, bederen ere kasuan lehen 20 urteetan sustengu gutxi izan da, iparaldean bederen, eta bazen arrotasun asko pentsatzen dut, etzen egan behar, zaila zela, beti egan behar zen aita ongi zela, eta izan denak indartsuak eta segitu berdin, eta pentsatzen dut jende askok sustengoa baldin bazuen ere, ez zuen asko erakusten bazen, oino etaren gogoto bat eta bien arteko bat, beraz sustengu pixkat eta gogoto ere pixkat gurean arte partez ere. Beraz, motxiladun umeak nire ustez haunditu arte ez gira ezagunak izan, eta bada urte batzu orain bai ikusten dela pixkat aurrentzat ere zaila izan dela. Eta nik ongi ikusten dut, kontutan hartzea justuki ulako bizi batean haunditzea ez dela egesa erez, eta ikustea senideak egiten duten guztia zaila dela ere ez bakarrik presoak egiten duena. Bai, hori da, esaten duena ez, nik uste dut beti zentratu izan garela presoa, baina orain gutxinaka ikusi dugu presoaren atzean ere badaudela hori senideak, lagunak. Eta bai, nik oso pozgarri iruditzen zait, azkenean ni txikian nintzenean zegoen figura hori edo izen hori ez, eta babesa beti izan dugu, gainera txarrin preso asko izan ditugu beti, baina bai orain ikusten du, aurra horiek badutela babes hori, badutela izen bat, eta orduan badakite zer diren, badakite haien eskubideak urratzen direla, ez dela haien gauza, beraien gauza, baizik eta gehiagori ere gertatzen zaiela, eta uste dut oso aberasgarria dela ume horientzat egoerari heltzeko eta aurre egiteko. Azkenean ja izen bat izan da, eta ikusita ez daudela bakarri, baizik eta badaudela motxiladun ume gehiago, badaudela motxiladun izan dakoa, nik uste dut referentzia bezala ere garrantzitsua dela ikustea, ez? Gazteak ere egoera horretatik pasatu direla, eta hori uste dut, eta gainera hori ez, aurrak direla gizartean gehien defendatu beharko direnen eskubideak, eta aurrak eta izugarria dagoela azaleratzea oso garrantzitsua ditzen zait. Esan dugu sentimenduak eta emozioak izango diela pizkat gure bide horri, eta hasiko gara, akaso izkutatu dugun batekin, ezta?
Niri batzutan gertatu izan zait, Espainialdera oporretan joan izan garenean, bereziki kanpinean aurrak euren artean lagun egin direnean, bereziki txikiari esan behar izatea ez, aitz, hemen ez esan inori, aita txamatxo eta jargi kartzelan egon garela, hemen ez kontau. Suposatzen dut, sentitu izan duzuela lakorik, ez? Zareten hori edo lotxa edo beldurragatik ere, izkutatu behar izate hori? Bai, guziz. Guziz nire ustez desberdinki, zuek gehiago Espainian eta ni gehiago frantsesentzat. Baina nire ustez, preso bat dugunean, familian eta txikitatik ikasten dugu ere atxikitzen sekretu batzu, normalki txikitan ez dugunak ukan behar, eta ardura aski garantzitsuak. Eta nik badakit egon naizela ikastolan eta euskal munduan txikitan beraz denek bazekiten, bakarra nintzen joaiten bidaira eta nire klasikoek bazekiten joaiten nintzela bidaira aldi bat hilabetean. Baina gero frantsesa kanpoan ez nuen erraiten nuen aita Espainian bizizela. Eta liseora joan nintzenean, badakit nire amak zuzendariari aipatu ziola, joan beharko nintzela. Aldi bat hilabetean, eta berak gaitu zidan aldi batez, justuki zer gaitik aita preso zen, zer egin zuen, ea jendea hil zuen. Hori pixkat ikusi nuen bere buruan eretzat bitxikeria bat, baina beretzat pixkat unkigarria eta ikasi nuen ere kasu egiten hori erran edo ez erran. Bai, nire kasuan berdin, ikastolan denek zekiten, etxarrin joaten nintzelako ikastolara, baina gero institutora altxasura joan nintzen eta horrez nien, agian ikastolan egun bat ostiral batean edo astelen batean ez nintzen joaten bisitagatik, esaten nien zergatik zen, baina institutuan irakaslei ez nien esaten, zergatik ez nintzen joaten asmatzen nuen aitzakiren bat. Gero ere unibertsitatean berdin, agian hautatzen nuen ez, segun ze pentsakera duten nire lagun batzuk kontatuko diet, eta segun ze pentsakera duten beste batzuk, edo ez badakit oso ondo ze pentsatuko duten, ez die kontatuko, orduan, ezkutatzen nuen segun ze ugeretan. Desberdina da ez da, norberaren beldurra, norberaren azaletik, edo maite dozun pertsona bati zerbait gerta die saiokenaren beldur horretatik, ez da. Nire beldurra handia zan espetxean Ilargirekin, kontestu horretan, bere ongizatea bermatzea, trauma bat ez sortzea, ez, honek ze eragingo dio berai, bere bizitzan, leporatuko dit noizbait, edo lotxatuko danitaz. Suposatzen dut zuek ere beldurra sentitu izan duzuela noizbait, zein izan da zuen beldur nagusia eta zein da zuen beldurra orain? Bale, ni hasieran ama joaten zen hilabetean bitan eta ni batean, orduan joaten zen bera bakarrik, eta oroitzen du nuela beldur hori Parisen zegoen orduan iraita. Eta nuen beldurra, beti esaten nion, ama ez galdu, Parisen nik uste dut, hori, aita ez urruti nuen, eta esaten nuen, ostra, orain ama galtzen badut, hori. Gero urteekin galdu nuen amaren beldur hori, baina bai aitarena ez, aber nola dagoen, espetxe barruan azkenean joaten zara konturatzen zer den espetxea, eta gaur egun nik uste dut senide eta lagun guztio duguna da pandemia honengatik, hori ez, beldurra ez, jakintasuna, hasiera-hasieratik ez dakigu nola evoluzionatuko duen, egon ginen 3 hilabete bisitari gabe, daramagu urte eta 3 hilabete bizi gabe, hori, koronavirusa sartzen bada espetxera ze gertatuko den, azkenean baldintzak oso txarra direlako eta medikuen asistentzia ere oso urria delako, orduan, gaur egun dugun beldur handienan ikuste dut hori dela. Pandemiarena beldurra eta ez jakintasuna. Bai. Ez da ongi, bai. Bai, nik beldurra izan da nire ustez luzaz ez guri zerbait gertatzea bidaian, baina itari zerbait gertatzea kartzelan.
izan dituenez urte asko, bortizkeria askorekin kartzelan eta guri denak onatzen zigun, beraz banekien ere, izan zen gehiago hori ukaitea dei bat egun batez, erraiteko aita hiltzela edo ospitalean zela edo lako zerbait. Eta gero haunditzea nik badut laba bat, 11 urtekoa, beraz zanda gehiago beretzat, berak hori bizitzea eta bere aita txibaldin bada ere eta ez bere aita, ez bidai gehiagin posatzea, berak nola biziko duen, besteentzat inguruan eta beretzat ere. Eta azkenean biziki txintxoa da eta berak senitzen du asko, aita txik nola bizi duen, nik nola bizi dudan, urduri baldin banaiz eta kasu egiten du biziki. Baina gehiago hori izan da bai. Beretzat zer bihurtuko zen bere haurtzaroa, espero nuen ez ni bezala, azkenean bada 11 urte, beraz beretzat ere pixkatola izango da, baina espero dut, gelituko dela askifite. Eta bai, Covidarekin, eskiur, eldura zerbait gertatzeak hartzelan eta kasu hortan arrisku gehiago gaizki pasatza, hori ziur da. Beldurrakin bizitzen ikasi behar da, ez? Bueno, Puerto, Paris, Castelló, eman dizkiozue buelta atxo batzuk munduari kilometrotan. Nola eragin dizue asteburutako bizita horiek egunerokotasunean zuen bizitzako fase desberdinetan? Noiz izan da gogorren? Niretza gogorrena hasieran. Parisen zegoen eta joaten ginen senideen autobusean. Baina horrek suposatzen zuen denbora asko ematen genuela bide berrian. Ateratzen ginen ostira larratsaldean Donostitik, iristen ginen larun batean, senide asko ginen orduan itxaron barko genuen bizita guztiak egin arte Frantziako Pariseko espetxe ezberdinetan, eta itzultzen ginen igande arratsaldean berriz Donostira, etxarrira iristerako, ja igande gaua. Orduan, niretzat hori, hasierako urte horiek izan dira gogorrenak, asteburu osoa ematen genuelako autobus batean sartuta. Eta hori, nekea izugarria, azkenean, gero ja Espainiara eraman zutenean Castellonen zegoen, amak ez du gidatzen, orduan gidatzen nuen bidai osoan, 5 ordu joan eta 5 etorri, gehienetan galditzen ginen lotan ordu gehiagi zirelako gidatzeko, baina horrek esaten nahi zuen berriz ere bi egun eman beharko ginetuela bisita bakarra egiteko, ez? Orduan hori nekea izugarria eta gero ja ulertzen joaten zaren enean, badakizu, baina txikia zarenean, aita ikusi nahi duzu, hilabete osoan ez duzulako ikusi, baina ez nuen bidaia egina, ez nuen gogorik bidaia egiteko. Orduan nekea bai, asko. Eta orain heldu eson dago, Kantabrian 2 ordutara, eta uste dut oso normalizatuta dugula, urruti egon beharko dela, ze oso pozik gaude 2 ordutara dagolako, ez? Izugarrizko pixuak kendu genuen martxoan eraman zuten, eta 5 ordu izatetik 2 ordu izatera dira, baina joan datorrean 4 ordu dira, eta berez Iruñan egon beharko zen, ez? Baina hain normalizatua dugu urruti egon beharko dela, orain opari bat bezala dela 2 ordutara egotea. Bai, guziz ados naiz. Guk ere bidaiak biziki luzeak izan dira, azkenean apirila arte, azken apirila arte, hogeita 10 urtez. Txikitan nire izeba, nire ama bere izia zenean, joaiten nintzen nire amatxi, nire izeba eta nire izparekin. Eta haiek saiatzen ziren beti joko formatuan eta beti erotzen upariak eta hotelak eta diru asko gastatu dute bidaietan. Zentaiek ez zuten autoa, gainera beraz dena treinez, gaueko treinez, edo autobusez, hotelak eta beraz familia guziz dirurik gabe galitu da. Baina gero Kordobara joaiteko autobusa etzen egokia erez, eta goizeko 4etan iristen ginen Kordobara. Beraz egon behar ginen kalean ostatuak ideki arte, eta nire izpatikiarekin, oraingoan. Eta hori ere biziki zaila, eta gauetan etxen behar ginuen, gau erdi arte berriz tortza autobusa. Beraz nire izparen amak erosi zuen furgoneta bat, eta bidai guztiak furgonetaz egiten ginituen. Hori guretzat asko zazobeki, lo egiten alginuen furgonetan,
baina beretzat egiten zuen berak zuela gidatzen, joan, etorri. Beraz, ordu pila bat beretzat, hori egin du urteetan nekatu arte guziz. Ez dugu inoiz istripurikukan ez ezer, beraz, jadanik xantza asko. Baina gero puertora eraman dutenean, urgunago baldin bat zen ere, bederen guretzat zen autobusa hartzea. Autobusa hartzea eta beste senideekin. Beraz, ohitura ginoen bidaiak bakarrik egitea. Hor beste senideekin eta berdin. Sistema berdina, arratsaldean, iritsi lagun bat goizean, etxoin egun guzian, eta berri sartu igande arratsaldean. Baina, bai, denborarekin bizikin eta biziki zaila, asteburu guziak hartzen ditu, lanarekin ere zaila da. Beraz, nik bilatu dut bada urte batzu lan bat uzten zidana denbora 3 hilabetero, ukaiteko asteburuak, joaiteko aita ikustera. Eta hor, jakin dugunean apirilan hor bildua zela, nire ustez 30 urtez ukan dugun behiriko berena. Lehen aldian erbizian igarriten nuela zoriotasunez. Zinez, jaiten osun bezala. Orain ditugu 4 ordu terdi joan, 4 ordu terdi itzuli, baina autozioa egiten algira eta ubeki zaiten alda, hori esior. Baina nire danik, guretzat, esto nire estasuna da bai. Esan duzu inoiz neke honekin noiz utziko diotu Unairen edo ez Juan Ramonen alaba izateari? Bai, gehien bat txikitan ikuste dut, ez? Azkenean oso egoera zaila da, kudeatzeko ere zaila da eta gainera bidaiak gehitu beharko zaizki. Osea, ez da zuraita espetxean dago taia, zuraita espetxean dago, baina zuraita ikusteko imarko dituzu bidai luzeak. Orduan, bai, pues ja pentsatzen duzu, noiz bukatuko da, ez? Amets gaizto hau. Eta gero ja onditzen zoazen einan, pues bueno, nik uste dut edo normalizatu edo ulertu edo ez dakit. Osea, ja errazago egiten dira, baina txikia, nera bezaroan ere, bai, zaila da. Bai, berdin. Hanik 13-14 urtetan kesatu nintzen aitarekin, leporatu nion Euskal Herria hautatu zuela gu baino, ukanez bi alaba borrokatu zela leire Euskal Herriaren zat, eta nire ustez 2 urtez gutxiago joan nintzen. Eta goganuen lagunekin pasatzea asteburuak, eta ez bidaian, eta azkenean gero berriz etorri da, eta segitu ditugu bidaiak normal. Eta heldua bihurtuz, bai nire ustez erabakitzen dugu ere. Nik erabakiut urte batzu hola izango zela, eta nire lehentasuna izango zela nire alaba, eta nire aita. Eta lana haien arabera egingo nuela, eta bizia ere pixkat. Horrek egan nahi du, zu bezala nire ustez, ezin zira joan urte batez opoetara, ez zira aske beste pertsonak diren bezala batzutan. Gainera gure kasuan eraizpa handia ez da gehiago joaiten, bera nekatu da guziz, eta familiatik orain 2 gira bakarik. Nire aizpa txikia eta ni joaiten girenak. Nire aitatxi eta amatxi osasun mailan ezin izan dute azken urteetan eta hil dira. Nire aitaren ahebak berdin osasun mailan ezin du duela urteak. Bidaia luze egizelako, beraz 2 gelitzen gira eta ez dugu aukera orain ere ez hautatzea ez alabak izaita. Orainik hautatzen bani baut ez nahizela gehiago bere alaba eta nire bizia egiten dudala, usten ditut ardura guziak nire aizpatxikiari. Beraz, aitarentzat ez da txajena da eta nire aizparentzat ere. Beraz, ez dugu autu asko. Baina nire ustez onartzen dugunean hola izango dela eta maitasunez egiten dugula hobeki bizi dugu. Gero da antolaketa gauzat bakarik. Nondik jasotzen dozu indarra neke horri aurre egiteko? Maitasuna, ez, nik uste dut, azkenean, ez gara joaten behartuta aita ikustera, behartuta egiten dugu bidaia, baina aita ikusi nahi dugu txikitatik, orduan nik uste dut horrek indarra ematen duela, eta azkenean horregatik egiten duguna. Bai, guziz maitasuna aitarentzat, aizparentzat, hurbilentzat, eta egiarentzat ere nire ustez. Nik ikusten militantzia ere hortan pixkat. Berba denbora txiago dugu, besteak baino joiteko manifetara edo elkartetan lan egiteko, baina nolako gauzak eginez, pentsatzen dut pixkat militantzian ere sartzen girela eta maitasuna biztan dena guziz.
kulpa, ze hitzatarra, ez da, itxusia. Ze intentzionatua eta ze lotua, ez? Oraindik emakume hoi eta gure hiztegian mantentzen dana, gure azalean be bai. Nik uste dute kulpa sentitze hori oraindik hor daukagula. Ni balen aipatu dizudan horretatik, ez? Ni momentu baten, espetxean, ilargikin, zatenan zer egin dut, ez? Erabaki dut nirekin egotea dala honena, baina honek ze eragingo dio, gorrotoa sentiruko dau, ilargik bizitakoagatik, ze suposatuko dau, ez da? Leporatu izan diozue aitari zuen egoera edo Euskal Herriari zuen egoera, nola eta zein momentutan izan da leporatze hori indartsuen? Nik leporatu ez, betianik ulertu, betianik erakutsi date, aita bere herriaren gati borrokatzeagatik, hor espetxean dagoela ez, eta harrotasunez hartu du beti bai, oroitzen du bisita batean, justo ezakit herriko festa bat zen, eta ama ezen konturatu eta hartu zuen bisita egun horretan, eta oroitzen dut aitarekin asarrotu nintzela, baina eta ez nion hitz egin. Eta bukatu zenean bisita, izugarrizko errudun sentimendu hori ez, aitari ez hitz egiteagatik. Eta hori baina leporatzarena, errua, bai hori kasu horretan, eta bai, niri, edo igual ez nuen bisitara joan nahi, eta esaten nuen, aitaren gana joaten ez banaiz, triste sentituko da, orduan, hori ez, nire errua gehiago bai. Bai, hori da, nire uste kulpabilizatzen dugu ere asko, txikitatik, eta hori aski gogoja da bai. Eta nire uste ziendez hau hartzen, baina bai kulpabilizatzen dugu, nahi badugu festa egin, eta joan behar balin bagira bidaira, kesatzen girenean, gu askotan kesatzen gira, izakera azkarrak ditugulako. Askotan esatzen gira baina egia da, gero ezin duzu konpondu erreski. Ateratzen zira bisitatik, kesu, eta ezakizu noiz ukango duzun telefonoan, eta 5 minutu telefonoan ezin duzu konpondu. Beraz, bederen ikasten da kesadurak ahazten fite, hori alde hona da. Eta hitz egiten ere zuzenki, aitarekin, eta asko hitz egiten dugu. Eta gauza konpontzen ditugu beti, ejanez dena, eta baina gero kulpabilizatzen dugu ere deitzen duenean eta ezin dugunan erantzun. Nik batzutan deitzen nau eta ez dut sarerik, eta hor kulpabilizatzen dugu. Eta hori zaile gogorra atxamaiten dut. Kulpabilizatzea dei bat ez dugulako ukan, hori bizki gogorra da. Eta gena berak egiten du, deitu zaitut, ez duzu erantzun. Sarea ez dut kontrolatzen aita barkatu, baina hori piskat zaila edo bisitak utzi egitea, nortasuna giria ere, antzinuen gaz txikitan, iduriz, hogeitarazten itaitak, eta ez nintzen sartu bisitara. Eta hori txikian nintzen, etzen eri horreitza, baina errandiet aitak, eta kulpabilizatzen dut oinu horrentzat. Eta kulpabilizatzen nik nire alabari ere aurtzaro hori inposatza, piskatzu bezala. Baina hori da zaila, ezakit ez kulpabilizatu aita joanez ikustera askotan, eta ez kulpabilizatu nire alabari gehiagi inposatuz erez, bien artean. Txeman behar da ekilibroa piskat. Eman dizue gogoa, noizbait testu inguru honetatik igeziteko? Edo igez egin duzue momentu konkretu baten? Bai, ni kontatu dudan, lehenengo bisitaren ondoren ies egin nuen, ez nuen berriz itzuli nahi. Eta gero, bai, ies egiteko, bai, ni nahiko nuke nire aita aliketa gertuen egotea, etxean egotea, baina, edo bestela Iruñako espetxean, baina ez urruti, ez? Orduan ikuste dut hori senide eta lagun guztiak dugula buruan, gure ametsa dela bidaiak amaitzea, Bai, hori da, guziz. Guziz, ez gira guziz aske zentzu hortan hori sior da baina. Nik gaztetan, 13 urtetan, bai, leporatu nion,
Eta hor gogoa egon nuen, egitean ere biztia, beste guziak bezala, eta adoleszentzia. Baina gero onartzen dugunean, ez, ustez hobeki bizi dugu orain. Baina ziur posibilitate asko mugatzen ditu. Baina noiz arte, espero, aski fite gelditzea. Nik neuk sentitu nuen, ez dakit ezin dut imaginatu zuk, Oiana, parot doktrina entzun behar izan genuen, zure izena, zure aitaren izena horrelako erabaki basati eta gordin baten atzean, nola bizi izan zenuen ura? Bai, aski gogorra, gehien bat jende guziak entzutea gure abizena eta guziz beri lotua izaitea lege hori eta gertatu dena. Baina gure alde hona da iparaldean bizi girela eta frantsesek ez dute bat ere segitu historio hori. Beraz bederen iparaldean dakitenek dira euskaldunak eta gure kideak, beraz. Horrentzat hobeki. Aldiz izarrentzat, nire aizpatxikiarentzat etxarrin bizi da, badakit beretzat gogorrago izan dela askozaz. Eta hori siur, hemen askoz gehiago aipatu da, eta irudikatzen aldut bere bizian zaila izan dela. Ni horreitzen naiz eginen bidai bat Galiziara, joan nintzen bakarrik, eta gelditu nintzen hotel batean Leonen, uste dut, gerria da gaur egun, eta nortasuna giria eman nuen gelarentzat. Eta ikusi nuen emaztearen aurpegia, guziz aldatzen, Ben Laden deitzen bani nintzen bezala, berdinaz. Eta hor pentsatu nuen, Oiana, ez duzu bat ere pentsatu hori hemen abizena ezagutzen dutela oino gehiago. Baina bestelanik ez dut eragin bakarra senitzen duguna da kartzelan. Zaindariak ez digutela hitz egiten edo gogorragoak dira, hotzagoak, parot girelako. Baina gu ere haiekin, beraz, denak ados gira eta bikain. Lehen pixkata aipatu da, ezta? Jone Uria bertsolariak orain pare bat aste bertso saioan bertso baten aipatu zuen presoak zaintzea bezain garrantzitsua zala, presoak zaintzen dituzten horiek zaintzea, ezta? Sentitu izan zarete bakarrik zentzu horretan, sentitu izan duzue zaindu behartzena presoa zala, eta egin zarete hola gogorrarena edo beraien aurrean, beraiek zaintzeko. Bai, esan dudana ez. Pues askotan beregatik egiten dituzu bisita, bera ikusi nahi duzulako, baina ez diozu ez dara erakutsi nahi nekatuta zaudela, bera sentitzeko ez, azkenean badakizu bera bisitatzeko joaten zarenez, pues berak agian errua sentitu ezakela zu nekatuta egoteagatik, edo bai, hori sentitu izan dut. Eta gero bakardadea, agian motxiladun umen horrekin, ez, erlazionatuta. Lehen ez zegoenez hori agerian, agian ez nuen kontatzen nola sentitzen nintzen, edo amari, eta nekea baina ez nituen gauzak kontatzen. Eta orain ikuste dut motxiladun umen figura horrekin, ausartzen direla kontatzera, agerian dago, orduan pixka batez, eta nik ere lehen hori nuen buruan, presoa zaindu behar da, baina gero konturatzen joaten zara, preso horren atzean jende asko dagola, eta jende hori ere zaindu beharko dela, bai. Bai, guziz, sustengu gehiago bada eta laguntza gehiago duela urte batzu, nik badakit 20 urtez ez dugula diru laguntza dukan bidaiak pagatzeko, ez dugu bat ere laguntzarik ukan. Eta orain gainera preso gutxiago direnez, eta mobilizazio gehiago, diru gehiago ekartzen du ere bidaiak pagatzeko, eta baina ohitura zaila da, nik ez dut onartzen, zaila dut onartzea diru laguntza, ez dugulako ukan ohitura hori. Baina iparaldetik ere badakit jendea mobilizatzen dela gehiago eta laguntzeko bidaiak pagatzen eta loko gauzak beraz. Orain bederen lortzen dugu
bidaiak hasik pagatuak aiten osorik, eta hori lehen etzen bat ere. Eta geruz zer zen? Zainduak sentitu bai. zareten, zaintzaileak. Bai, guziz, ne ustez dena egiten da presoarentzat. Bederen txikitan dena egin dugu presoarentzat, eta nik badakit nire izebak, eta nire amatxik gaiten zidaten, nita nire izpei, jantzi kolorez, koloreak, ez beltzez, ez grisez, dena grisa ikusten doa aitak, beraz, koloreak zari behar dituzue, beti pozik, beti errinoa, ez triste izan, beraz, errealitatean aitari ez diogu inoiz gure arazoak ondatu edo ezer. Azkenean ezer, dena izan da beri plazer egiteko eta hori pixkat zaila da eta beretzat ere azkenean, bera ere oartzen da, bere aita ejola ez duela, ezin duela ukan. Ezin duela ukan, gure beharra du gehiago guk bere beharra baino. Paperentzat, diruarentzat, denarentzat, guri eskatu behar digu orain, beraz. Hori pixkat zaila da, batzutan ema erraiten digu, hartu diru pixkat, kimari opari bat egiteko. Eta aita, zure dirua dana, ez nahi dut aita txipala otoi, bederen hori, egita opari bat, bai, urertzen dut, ados. Baina egia horrek gogortzen gaitu nire ustez, eta nire ingurukoek askotan egiten dute biziki gogorra naizela. Aitak ere. Aita ere gogorra izanez, nire egiten gogorrekin naizela, pixkat. Hori, pixkat beri esker ere. Zuek gogorrearena egiten, ez da, presoa animatzeko eta presoa gogorrarenak egiten, zenideak animatzeko, ez da. Xotil, etxerateko kidea zara, maiz ikusi zaitugu, motxiladonumekin, bueltan, zaren horretatik, bizitakotik, arrotasun horretatik, uste duzu egiten ari zarela oraingo ekarpena? Bai, azkenean hori arrotasuna beti sentitu izan dut, ez, aitarengatik, aita eta besteak, noski. Eta herri honetan egon den borrokarengatik, eta gero, hori nire horretan nabil, azkenean, esan dudana, ez, gustoko dut motxiladun umeak ikustea ez daudela bakarrik, badaudela gazte batzuk bizi izan dutenak hori, eta gero ere gustatzen zait alde hona ateratzea, ez? Orain ari gara sentimenduak eta kontatzen, baina bai iruditzen zait resilientzia garatzeko erraztasuna edo almena izan dugula, egoera hau bizi izan dugunak, ez? Azkenean jakin izan dugulako aurre egiten eta gestionatzen gure emozioa, gure sentimenduak eta gure egoera, eta horrek azkenean irakatsi digu bizitzako beste arlo guzitan aurrera egiten eta hori, sentimenduak horiek izan diren arren nik uste dut pena ez dugula erakutsi nahi, baizik eta kontrakoa, hori irribarre batekin biziari aurre egiten. Zebolita. Zube bai ez da, oiana, ipatu duzu lehen ere, eta irakurri izan dugu, momentu baten min gehiegi ematen zizula, ez? Euskal munduak, eta momentu baten distantzia pixkat behar zenuela, baina hueltatu zara, segituan, ez da? Eta zerk sentiarazi zaitu harro? Bai guziz, gaztetan, adin berdinean beti, 13, 14, 18 urte arte nire ustez, edozein kontzertu, sutagarrena, edozein festa euskalduna, beti aitari pentsarazten zidan, eta gogorregi egiten zaidan momentu horietan, beri pentsatzea, irudikatzea, nola izango zen bera, bakarrik bere ziegan, beraz eskapatzen nintzen pixkat, nahiagonen bizi frantses munduan, eta pixkat errealitatik kanpo. Eta unditzean, nire alabari esker ere asko nire ustez lotu naiz berriz hori, eta parte hartu nuen olako mintzaldi batean, beste bi familiarekin, direnak Esnal eta Aramburu, iparaldean, eta elkartu nintzen haien aurrekin, eta ohartu ginen denen artean ez ginituela ezagutzen, bat egoerak, bidaiak, eta hor pentsatu nuen gure artean ez egiazki, nola pasatzen den, erran behar da. Nire ustez erran behar da, jendek ez dakite, ezin gaituzte lagundu edo sustengatu, ez badin badakite egia zer den. Beraz, hortik hasi nintzen parte hartzen, artean ere laguntzaile izan naiz,
eta galetzen duten jendeek testigantzak emaiten. Zaila da guretzat nire ustez aipatzea, baina gure militantzia da ere pixkat jendei erantzutea eta laguntzen du asko beste motxiladun umeikin elkartzea. Zinez. Ez bakarrik zaita gure aldean, asko laguntzen du besteekin partekatzea, bizipen berdinak, ulertzen gira, segituan naturalki motxiladun umeikin, eta horrek positibotzen du pixkat dena, nire ustez. Bueno, beste presoen kaleratzeak, ez da, ze posa ematen duen, ze momentu ederrak, ez, eta politak bizi diren, ez da, urte guzti hauetan ere, posa beste hainbat sentimendurekin nahaztuta ere, ez da? Zer sentitzen duzue beste preso bat, aitaren lagun bat, kide bat, urte asko daraman preso bat ataratzen danean? Jo, ni poza, izugarrizko poza. Azkenean, nahizetan nire aitak espetxan jarraitu, ez dauka ezer ikustekorik. Hobe da, lehenbailen denak ateratzea, nahizetan nire aita azkena izan, baina geroz eta preso gutxiago egotean niretzat, izugarrizko poza eta... Bai, izugarrizko poza, bai. Bai, poza handia da, baina nire kasuan doktrina parot gehien bat. Legea debekatu zutenean hor izan zen pixkat gogorra. Zenta astero ateratzen zituzten, presoak, eta hor jukan ginuen esperantza lehen aldikotz eta nire izpak ere. Askatuko zutela eta jakin ginuenean ezetz hor izan zen bizki gogorra bai. Bientzat eta denentzat. Eta aitarentzat ere pentsatzen dut. Beraz, hortik landa esperantza pixkat alde batera utzi dugu, sufritzeko bainan gero, biziki pozgarria da ateratzen direnean, eta nik asko eskertzen ditut aitaren kide batzu, askatuak direnean, batek bereziki biharamunean segituan, 20 urte, 25 urte pasatak hartzelan, deitu ninduen. Deitu ninduen, oiana, zure aita nola da, ukanduz telefonoan, kulpabilizatzen zuen berak, ateratzea, eta geroztik astero idazten dit, eta zinez atxemaiten dut biziki edera eta biziki indartsuaien partez lortzea uno, hainbeste urte pasak hartzelan, joaita berriz aita ikusteak hartzela berdinera, sustengatzea, bidaiak egitea, eta hori bai, haientzat pozgarria da eta guretzat adenentzat. Zein da zuen ametsa? Behingoz presoen eta senideon eskubideak errespetatzea, ez? Lehenik eta behin preso guztiak Euskal Herriko espetxetan egotea, eta gero legea errespetatzea, graduan aurrera egitea, azkenean preso asko 30 urte eman dituztelako lehenengo graduan, edo isolamenduan, eta dagokien bidea egiten uztea, eta hori behingoz giza eskubideak errespetatzea. Bai, sinpleki, preso guztiak askatzea eta ieslariak eta deportatuak denak Euskal Herrira itzultzea. Eta zerk egin dizue zoriontsu, momentu eder bat? Niri azkena hori, esan zigutenean, Castellonetik Eldosora mugituko zutela gainera. Ez guregatik, gu distantzia gutxiago dugu, baina badakit aita oso pozi dagola espetxe horretan, 22 presorekin dago, Espainian egon zen 5 urte, Castellanen egon zen 5 urte isolamenduan, bera bakarrik, orduan niretzat hori oso pozgarria da jakitea, hori, preso askorekin dagoela, pozik dagoela, gainera esaten zidan, eske 20 urtetan itxasoa ikusi duela lehen aldiz, orduan hori niretzat oso pozgarria da, guretzat pozgarria da 2 ordu ditugulako bidaia eta, egia da, 5 ordutik 2 ordura aldea dago eta pozik gaude horregatik, baina gehien bat aitaren gatik. Azkenean, gu nahiz eta Parisera joan, baina aita pozik badago, egingo dugu bidaia, azkenean hilabetean behin da, baina bera han bizi da, orduan nahi duguna da bera pozik egotea, eta bera pozik badago nik uste dut gu ere pozik gaudela. Bai, berdin, izan da hurbiltzea hor bada bilabete, hori izan da pozgarrienan ere ustez, eta
eta bai beretzat eta bai guretzat bidaiak egiteko, eta berak eskubide gehiago dituelako kartzela hortan, eta lehen urrats positibo bat delako horrek esperantza emaiten digu eta dio beri, eta guretzat motzago denez bidaiak gehiagotan joaiten algira gu, lagunak, eta hor, beraz espero dut jende gehiago ikusko duela, eta hori presoentzat biziki garantzitsua da azkenean. Gerozta gehiago joan, gerozta bisita gehiago ukan, eta kideak baditu asko, eta edaten dituzte garagardoak, eta egu jalantzen, eta zinez beste bizi bat da beretzat, beraz hori biziki pozgarria da bai. Bueno, tristura, ez da, asko izan dira, pairatu ditugun tristurak, istripuak, heriotzak, ez da, ama modura ere izugarri gogorra da, ez? 3 urte betetzen dituenean aurrak espetxetik atara behar izana, banaketa horreik. Zuentzako pasarte tristeena zein izan da? Ez nuke jakingo esaten, ze azkenean nire aita atxilotu zutenean, nik uste du niretzat, aita berroskuratu nuen, zenik ez nuen ezagutzen, orduan hor niretzat ezen tristura hitza, ez dakit ondo definitzen, baina tristura ez. Eta gero bizian zehar, nekea eta baina tristura ez dakit oso ondo noizbait sentitu izan dudan tristura gai honekin erlazionatuta. Esan duzuna, norba heriotzak edo istripuak edo horrelako gauzetan, baina lehenengo pertsonan bizita, ez nuke jakingo esaten. Bai, nik badut momentu bat izan dena, nire ustez gogojena niretzat eta aitarentzat ez dakit, hainan bada urte batzu, bada 4 urte edo pentsatzen dut, bere kide batek bere buruaz beste egin du, eta banekian nik ikusinen behietan, ez nuen ukan telefonan biziki gaizkizela eta nire izbak rantzidan. Beraz, etxaiten nuen telefonan ukaitea eta berak ere lortzeagu deitzen, kondatzeko eta egun berdinean bere ama zendu da. Eta guk banatu ginoen informazioa gure artean, erranez, aitak deitzen zuen lehen pertsonari erran behar zitzaiola bere ama hiltzela. Beraz, ni deitu ninduen lehenik eta deitu ninduen aipatzeko bere kide hori, bere buruaz beste egin zuena, eta 5 minutu ginituen, beraz, moztu izan behar honen fite, erraiteko bere ama hiltzela. Hori izan zen, biziki gora. Bueno, harremanak, ezta? Zuen harremana distantzian, baina gertu. Nola izan da zuen harremana aita alaba bezala? Txeko dugu pixkat? Bizitzako fase ezberdinetan, ezta? Alaba txikia, aita, alaba nerabe, emakumea, ama, aitarekin. Nik uste du gogorrena berarentzat izan dela. Azkenean berak ez ditu bizi izan nire fase guztiak gertutasunetik, ez? 7 urte bete arte eskutitzen bitartez nire ama kontatzen zizkion gauzak edo argazkia bidali, baina ez ninduen ezagutzen. Eta gero ja behin espetxean egonda, hilabetean behin zinezkoa da harreman normal bat eramatea gurasoak eta seme-alabak, ez? Gainera espetxeak ez ditu jartzen erraztasunak horretarako. Bidaia luzea denez, hilabetean behin joaten gara, baina hala ere bisita motza dira, bisita gutxi daude, ez daude erraztasunak horretarako. Frantzian adibidez, oroitzen dute espetxe baten egon zela hilderren, eta hor zeuden etxetxo batzuk 24, 48, 72 ordu bisitak egiteko, ez? 3 egunez elkarrekin bizitzeko, eta hor bai lortu genuela pixka bat harreman hori lantzea, azkenean nire aitak inoiz ez dit oetik esnatu, ez dit gozaria prestatu, nire aitak ez du aita papera bete nirekin, orduan ikuste dut hor bai aprobetxatu genuela urte horiek hori egiteko, baina gero harremana aldena, eta gero ere uste dut motxiladun umen eta haien gurasoen arteko erlazio hori pixkat idealizatuta dagoela, aitak ez zidan bronka botatzen, ez dago alde txar hori, azkenean ez berak ez nik ez amak ez genuen nahi bisitan gaizki egotea, orduan beti
pozik eta horrela, orduan uste dut alde horretatik harremana igual pixkat idealizatuta dagoela, gero etxera itzultzen denean ez dakit nola izango den, orduan ez dakit. Baina, bueno, uste dut jakin izan dugula genuen bezala eramaten eta gaur egun oso harreman hona dugu. Bai, berdin, nire ustez haientzat dago jena utxegitea etapa guziak, txikitan, haunditzean, heldua izaitea, berak utxegitea ere nire alaba sortu den eguna eta loko gauzak, baina ohitutzen gira ere nire ustez, ordu bat erdi bisita ukandugu beti, eta azken aldian Puerton izan zen COVID-aren gaitik eta utxegin zituenez bisita asko luzatu ziguten 3 ordura, eta 3 ordu asko zen. Ez dugunean ohiturarik, 3 ordu asko dazkenean. Ohitutzen gira nire ustez ukaiten beti bisita motzak eta baina deiekin eta hola indartzen dugu harremana eta guk ere gaur egun biziki harremana ona dugu eta gerozta hurbilagoa. Bueno, bagoaz, poliki bukatzen. Nola daude motxiladun umeak orain? Bueno, orain motxiladun umeen egoera bereziki oso gogorra da pandemiaren gatik. Iazko martxotik, 3 hilabetez bisita guztiak eten ziren. Gero ekainan berriz hasi ziren, baina gure presoak haien probintziatik kanpo zeudenez ezin izan genuen bisitatu, uztaia hasiera arte. Uztaia hasieran ez zegoen bisa-bisi, bakarrik kristalen arteko bisitak, 40 minutukoak. Eta gero udan espetxe batzutan ezarri zituzten, baina 3 hilabete egon ziren, eta gero berriz urrian uste dut kendu zituzten Espainiako espetxe guzitan. Eta orain gaur egun daude oso espetxe gutxitan, eta horrek esan nahi du motxiladun ume askok urte eta erdi batean 3 bisita egin dituztela, beste batzuk ez dituzte egin, edo egin badituzte 40 minutuko bisita kristal artean. Hori izan da, gurasoen arteko erabaki bat, umea ez eramatea kristal arteko bisita batera, bazkenean nik 27 urte ditut eta denbora honetan egin ditut kristalezko bisita, baina orain arte ez nituen egin ez, eta nik ulertzen dut egoera, baina 3-4 urteko ume bati, esatea aitatxo kristalaren beste aldean dago eta ezin diozu muixu bat eman, oso gogorra da, orduan erabaki zuten ez eramatea, baina asko luzatzen ari da, espetxeak hartu dituen neurri bakarrak izan da espetxe guztia iztea, gero espetxe barruan ez daudenean neurri eraginkorrak, ez daude gelak, ez daude maskarillak, medikoak oso gutxi, ez dituzte PCR-ak egiten, azkenean errezena, neurririk errezena hartu dute, kontutan hartu gabe presoen eta haien senideen eskubideak, eta gehien bat motxiladun umeena, ez? 3 urteko ume batentzat urte eta erdiz, bere aita edo bere ama ikusi gabe egotea, da bere bizitza erdia egotea bere gurasoak ikusi gabe. Orduan oraintxe bertan beraien egoera oso gogorra da, gehien bat ez daudelako bisa-bisak. Nola dago Unai? Ongi, ikusi dugu bada 2 hilabete. Gu ez ginen joan ere urte batez bederen zenta izan dira baldintzak Espainian eta Frantzian, beraz 2 edo 3 aldiz joan behar ginen eta aldi oro edo bisitak entzen zituzten Espainian edo konfinatuak ginen Frantzian. Beraz, aldi hori utxe egin dugu eta bere lagunak egoaldetik joan dira, beraz, bederen ukantziten bisita batzu. Eta aldiz alde oan bakarra izan da bizioz ukaitea deiak. Hori beretzat, zenta hola ikusten altzuen gure etxea eta nire mutilaguna ez du baimena joaiteko, eraz hola ikusi du ere, hori dei horiek ongi ziren. Izan dira 3, nire ustez, urte batez, baina bederen 20 minutukoak edo berak ikusi du gure bizia ere kartzelatik kanpo zer zen eta baratzea eta hori ongi zen. Eta nik ikusi dut bada 2 hilabete nire alabarekin, kristal gibelera joan gira, zenta bestela atxikitzen dute konfinatua 15 egunez. Aurrez aurrea egiten baldin badugu. COVID-aren gaitik, beraz momentuz egan diogu, ez egingo dugu kristal gibelean eta
Ola gero aske da bere kideekin. Beraz, ongi, aldaketa, kartzela aldaketa pixkat zaila. Bere ohitura guziak, nik eranion telefonoan aldatuko zutela kartzela, zetzekien. Eta bera ezagri zen urduri. Urduri, nire liburuak, nire gauzak. Eta aita behion bat. Ez pentsatu antolaketa, pentsatu, nire ustez haiek dute kezka hainbeste urte kartzela berdinean, bidaia eta... Beraz, eman ditu haste batzu ohitutzeko eta orain ongi. Orain nire ustez ongi eta gerozta hobeki izango da. Beraz, espero duguna da nire aizpatxikia zut ikusiera zuela urte bat pasata, nahi ginuke elgarrekin egin bisitak. Bera ego aldetik eta nipar aldetik, baina aurrez aurrak sartzen bali baituzte ezin gira izan bi baino gehiago. Beraz, nitan ere alaba eta izarrez. Beraz, espero dugu dauntan lortzea bederen haste buru bat, hiruak elgarrekin berriz aurrez aurre normal bat. Ea, esperantza pixkat. Eta ze moduz dago, Juan Ramon? Oso ondo, oso pozik. Nik uste dut espetxean daraman 20 urte hauetan, agian momenturiko berena edo lehen aipatu duan espetxe horretan ere oso ondo zegoen Frantzian, baina gero Espainiaratu zutenean Castellonen egon zen 5 urdez isolamenduan, legeak esaten duenez gehienez 14 egun egon daitezkela presoak isolamenduan. Eta, 5 urtez egon zen isolamenduan, gero aldatu zuten lehenengo gradura, hor beste 3 kiderekin egon zen, orduan pozik ez, jendearekin egotea. Gero beste 2 joan ziren, 5 zeuden, eta urtarrilean esan zuten heldu esora Kantabriara emango zutela, 2 hilabetez egon zen itxoiten, orduan hor zen pixka bat ez, ezekien noiz mugituko zuten, Castellonen igandetan egiten zituzten kundak, orduan igandero zegoen itxoiten, aber noiz mugituko zuten, martxo bukaera mugitu zuten, eta orain oso pozik, bigarren gradura aldatu dute, 20 kiderekin dago, dela esan dio egu baino beto egu launaka, eta zuek 20 eta maskari gabe. Eta bisa-bisak ez ditu, eta hori nik uste du dela gogorrena dena ez, beraientzat, azkenean bere familia eta lagunekin kontaktu zuzena ez duelako, baina oso pozik, bai. Ze ondo. Zer eskatzen diguzue? Edo... Ba ez, ni oso eskertuta nago, azkenean jendea mobilizatzen da, lortzen ari gara gutxinaka hori eskubideak errespetatzea, eta eskatzen dudana da, orain arte jarraitza orain arte bezala, mobilizatzen eta berbehingo lortzen dugun gauzak aldatzea. Bai, berdin, mobilizazioa, sustengua eta militantzia da garantzitsuena eta lortzen duguna ongi Euskal Herrian, eskerrak. Beraz, hori da, gehien bat sustengua eta idaztea ere presoei horrek nire ustez hon egiten die eta lortu arte. Ba, bueno, gure aldetik hau da, pixkate presauena, zabalik uzten dugu mikroan norbaitek galderaren bat, zerbait komentatzeko, animatzen da norbait zerbait esatera? Zaila, ez? Ba, bueno, Xoti Loiana, mila esker, placer bat izan da, nik uste oso eskuzabalak izan zaretela, sentimendu eta emozio hauetan murgiltzen gurekin, guretzat placer bat izan da, eta sorte hon, eta nahi dozuen arte, eskerrik asko. Mila esker. Mila esker zuei.